konpromisoari esker, herria harresia eta azkegunea errealitate bilakatu dugu, gaurkoan Iruña. Erronka ezen nola nahikoa, baina berriz ere argi utzi dugu herri baten borondatea eta borrokarako grinak edozein oztopo gainditzeko indarra duela. Iruñeko azkegunea eratu dugu Nabarreria plaza, Iruñeako bihotzean. Hau izugarria izan da, elkartasunetik konpromisora urratsa eman izanak agerian utzi du euskal jendartea ez dagoela prest beso gurutzaturik geratzeko militante politikoak herritik baituak eramaten dituzten bitartean. Desobedientziaren aldeko autua egin dugu eta bide horretan jarraitzeko prest gaude. Carmen Albari estatuko indar errepresiboei zein epaik eta sententzia politiko bidegabe hauek guztiak babesten ari dituzten. Horiei mezu argia helarazi nahi diegu, gaurkoa. Ez dago herri honen aldarria. Elkartasun zein konpromisoari muga jartzeko kapazai denik eta horren adibide argia da, oraindik ni hemen libre egotea. Iruñako azke gunea, euskal herritarren maitasun, keinu eta elkartasunez babestua. Azken hilabetetan burututako lan guztiak ekarri gaitu gaur onera. 11 ekimen, Barañenen egindako gizakatek jendetsua, hainbat jendek adierazi digun elkartasuna, zoragarria benetan. Zapoetanik eskerrak eman nahi dizkizuegu, bihotzetik. Herri honen alde egindako lanak eta borrokak harrotasunez betetzen gaitu horrelakoak ikustean. Segituan, atxilotuko nindutela zioten, baina herri harresiak berriro ere Donostien edo Ondarrun bezala tinko eraiki ditu paretak. Eta hemenago, Iruñako bihotzean, libre, 100 lagunez babestua. Beraz, zuentzako nire azken hitzak, esker honeko hitzak. Ez daki zenbat denbora egongo naizen hemen, zuen artean, baina ziur egon zaitezkete, eman didazuen indarra sekulakoa izan dela. Ordu batzuk daramagu hemen eta ordu asko egotea da gure borondatea. Horregatik, dei argia luzatu nahi diegu herritarrei hurbildu zaitezte. Gurekin batera herri harresi zendu hau zutik jarrai dezan. Animo eta ekin lanari. Bezarkat zuek guztiontzat eta bereziki zaporentzat.